Kaixo Joseba, gaur nator asuntotxo batekin, gure gorputza garbiketako, gure gibela garbiketako dietoterapia, zer inbiun, zer janbiun. Animaik esara, badakizu beste lau, desorden bada, garbikuiteko gorputza, gaurko trikimailuak. Udaberriko elikadura. Garaian garaikua jatieko menixaku, baina zati garaian garaikua. Daku organo bat, zainju biuna, gure gorputzari ondo entzuteko, dala gibela. Gibelari lagunketako komenixaku gauza barazki mikatzak. Eta horretarako karri dotzuet, orburuak ero alkatxofak, sustarrian doiazen barazkiak ero fruituak, eta horren guzien behaik arrefautxuak. Zeatik, dakoi dia mikatzak. Lagunketan dozku besikulia eta gibela garbiketan. Mikatz puntu hori osatu iten dozku. Eta gatoz negutik, neguan deskantzuan egon gara, eta udaberrixan loraketako endibiak, kardua, txikori belarra, atxikoria, horrek sartu bitu topera gure barazki eta plateretan. Eta horretarako karri dutzuet, egutegi bat jakiteko ze produktu, ze barazki, ze fruta dakun gure baratzetan. Eta kolore protagonistak dia berdea eta zurixa. Horrekin batera, ezin gara astu, ura eranbiula, ura erateko modu asko daku, saldak daku, kipula, perejila, porrua, apio, kiniako saldia, daku oliba olixua lagunketan dozkuna gibelari ondo egoten, eta gero bestela daku infusinuak. Zerrendatu dun barazki horreikin batera, kontuan eukiku nola preparaiken dun janarixak. Izango dia, sukaldaketa xinpliak. Egositakuak, patata purtxo batekin, asenario apurtxo batekin, digestinoa launketako barazki krema peoso ondo datoz, eta platerak preparaikeraskuan mastikakien garrantzia. Mastikaiken dunean masaileko muskulatura dana iten da lasaitu. Eta gero, hasi gara gorputzan mensajiak, mezuak entzuten. Gorputzak ensegida esaten dozku kantzauta dauen, amorru askokin gauzenian, azarrega bizenian, hankaspikan askurak, oso oiku esaten da udaberrixan, kontuan eukibiu, hori nundi datorren, askotan gibeleti dator. Horri danak ikin dozkuna da, esan biharra dakula gibela garbiketiet. Horretarako oso interesanti izaten da hankaren zaintza. Eta hanketan daku reflexo punto guztixa gorputzekoa gibela egongo zan alde honetan, orduan automasaje horrek emoten dunean, ohera askotan, duitxaren ostian, krema purtxo batekin, erabiltzen du esentzia desberdinak, hori aktibaiteko eta gure gibelari garbiketako. Akordau gibela gurdala gure sakarrontzixa. Orduan, udazken eta udaberrixan, gibela garbitu. Janak inestanean nahikua elikadura plan horretan lagungarri batzuk daku. Eta horretarako aholku pertsonal bat biu eta gainera pertsona esperto batekin. Bedarrak, esentziak, perlak, dia belardendetan topaiken duen botikatxuak, eta botika horrek badaku karta haundi bat, luze bat, gauza bakoitzarako. Kasu honetan, gibelerako erabiliko geben, txikori belarra, kardo marianua, alkatxofera, errefautxuak, eta horrekin, epe baten erabilita, listo izten du gure sakarrontzixa, eta loratu egiten du. Espero dut, baliagarria izan dela, gaur emundun tresna honei danak, entzuten ikasi bi gure gorputza, garaian janezkero samurrau esaten da, eta naturaren erritmua jarraitu. Udaberrixan loraketia biu, neguan horretarako deskantza hoin bida. Udaran frutu emuteko. Gero arte!